Daramatzagu 8 egun goze greban eta uste dugu bilana egiteko momentua dela. Osea, balantzea egiteko momentua dela. Ikusten duzuenez, indar fisikoak gero taulagoa dira, baina gure animoak are handiagoa dira. Gure amorrua mantentzen da maila handi batean, zeren ikusten ari gara Eusko Jaurlaritzaren aldetik ez dagoela inolako asmorik eztabaida soziala sortzeko honen inguruan. Ez dugu jaso inolako keinuri beraien aldetik gurekin hitz egiteko, ez dute planteatu inolako pausurik gizartearekin hitz egiteko. Ematen du bozkatu nahi dituztela presupuestoak inorrekin kontatu gabe. Zentzu honetan pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela biharko manifara joatea. Zentzu horretan deialdia zabaldu nahi dugu hemendik ere, apirila bat gizarte eskubideen aldeko manifestazioa abiatuko da 5:30 bihotz sakratutik eta uste dugu printzipioz gizarte osoari eragiten diola, beraz gizarte osoa mugitu egin behar dela eta gizarte osoak bat egin behar duela manifestazioarekin eta egiten diren ekimen guztiekin. Beste alde batetik, gu prest gaude momentu guztietan hitz egiteko eta zentzu honetan pentsatzen dugu beste pauso bat gehiago ematea, zuzenduko diogu lehendakariari gutun bat, deialdi bat, berarekin lehen bai lehen hitzordu bat eskatzen, honetaz hitz egin nahi dugulako, pentsatzen dugulako hitzen bidez konpondu behar direla kontuak. Behartzen gaituzte horrelako neurriak hartzera, ez daudelako prest ezertarako ere hitz egiteko.